Argiaren podcastak. Menda bikoitza, Garbine Larrearen podcasta. Ongi etorri berriro ere hemen gaituzue, 3. denboraldian Menda bikoitza podcastean, gaurkoan ere gaiz beterik gatoz. Hemen mikrofonoan 2 lagun, hizketan ari zaizuen hau, Garbine Larrea, eta bestaldean Eneritz Arzalluz, teknikan eta, komentario txiki batzuk teknikan, egiten. ahotsean, posta elektronikori erantzuten, lan anitzak. Lantaldea garela, eta hemen da bikoitza egiteko berriro ere hemen gaituzue, gaurkoan, eskuartean landareak ditugu, albiste bitxiak ere baditugu, erabilerak zehaztu nahi genituzke, izan ere hau ez da landaren inguruan, hainbat teoria, hainbat filosofia lantzeko gaia, hori ere bai, hori gustatzen zaigu, eta ez gutxi, baina, ikerketa zientifikoak, alako bestelako pixuzko lanak ere ekarri nahi ditugu, beti ere erabilera bat eman nahian, ez? Hori nahi genuke landare, akaso ez ezagunagoak, akaso bereziagoak ezagutaraztea ere bada gure asmoa, jakinduria zabaltzeko landaren inguruan duguna, sendabelarren inguruan duguna, beraz, hasi egingo gara. Gaurkoan albiste bitxi badugu, aurkikuntza arkeologiko batekin lotura duena, sendabelar baten aurkikuntza arkeologikoa eta prehistoriaz ari gara, eta hori asko esatea da. Prehistorian zer erabiltzen zen, oraindik ere ez ezagutza izugarria delako. Gero, gure gaurko landarea albaka izango da, albaka ezberdinak ditugu gure artean, albakaren inguruan egindako ikerketa bat ekarriko dugu, eta ikerketa horretan albaka gure artean ez zain ezagun bat, albaka bereziago bat egiten diote azpimarra, eta uste dut merezi duela ikerketa horren inguruan aritzeak, hain justu albaka hau eskura eduki dezakegulako eta erabilera on bat eman aldiogulako. Kaixo Garbine eta kaixo entzule guztiei ere, esan duen, sarreran hemen gatoz Menda bikoitza saioaren 3. denboraldiarekin, zenek esango zinan, lehenengoarekin hasi ginenean. Nik neukez. Ez, baina iritsi gaitun 3. opor, oporron batzuk egin eta gero. Beharrezkoak. Hori da, gogotsu, ideia berriekin, eta ezer baino lehen denboraldi hau eskerrak ematen. Hasi nahi dinagu, ez? Horri leku bat egin berzionagu, gure gaiei heldu aurretik. Hori den, 3. iritsi balima gaitun, hori izan duen, entzuten gaituzuelako, hortzaudetelako askotan egiten dizkinagu komentarioak, etzakinat biktimismo puntua duen edo ez. Ez dakigu inor badagoen hor, esan behar dinagu, azken aldian bereziki nabaritu dugula hortzaudetela, entzuten gaituzuela, eta bide ezberdinetatik iritsi zaizkigula aurrez aurrekoan, mezuak, gutun bereziak, unkigarri bat, politu bat jaso beninean entzule baten partetik, eta hori, eskerrak eman entzuteagatik, eta feedback hori emateagatik. Eta baita gai proposamenengatik jaso ditugula egindako gai proposamenak eta guretzat interesgarriak direla eta ikasturte bat aurrean dugunez lantzeko pres gaudela, guk tartea egin aldiegun neurrian edo garatu alditugun neurrian, baita ere. Eta horretarako, beti esaten dugun bezala robot bat ematen dut, baina ez esan. Menda bikoitza abildua argia.eusera idatzi, nahi duzuen proposamena, ekarpena, kritika ere, bai? Hori du, denak ongi etorriak, eta hortik aurrera, gogo gehiagorekin segiko dugu saio hau prestatzen eta egiten. Eta guretza lagungarri ere bada, jakitea zer den gustora entzuten dena, edo zer den baliozkoa zerrez, esan duen, ez? Niretzat batzutan ez duen hemen paretari hitz egitea, baina antza badin, hau nork jasotzen du, guk ez dugu irudikatzen hau entzuten ari dena non dagoen, zertan ari den, zertaraino balio ote dion. Orduan, hori interesgarria eta uste beharrezkoa dugula.
Eta hau esan data eskerrak eman da, gaurko saioari ekiteko beti lehenengo atalean edo parte hontan ekartzen duen albiste bitxi edo esanguratsuren bat, eta gaur aurkikuntza arkeologiko bati buruz hitz egingo digun. Bai, aurkikuntza arkeologiko bat hemen aurreko batean aipatu geninan Bibliako landare bat, eta iraganera jotze hori, landareekin ikuspegi eduki behar dinago etorkizunekoa, ez? Zer beharko dugun eta etorkizunak zer erronka izango dituen, baina iraganaz ere oraindik asko zeukanago ikertzeko. Eta, kontua dun Marruekosen, Tafugalt izeneko herrian, kobazulo batean egin duten aurkikuntza, eta bertan, esan berdinat, izan direla, hainbat unibertsitateren arteko kolaborazioan, egindako ikerketa, bat, Las Palmaseko unibertsitatea, Mohamed lehenengo unibertsitatea Marruekosen, Londreseko Historia Naturaleko museoa ere bai, izan duen nazioarteko kolaborazio bat. Kontua duen, duela 5.000 urte, nahita azpimarratzen dina eta hau, Bai, prehistorian. Prehistorian, ez garelari. Bai, ez garelari duela 100 urte. Aurkitu duten aurrerapena dun handia. Ez hemen, aurrerapena zergatik puskatzen duelako eta zientzia hau duen, puskatzen duelako aurretia zegoen uste bat, edo esango ina teoria, askorentzat dogma, hau da. Hemen nekazaritza ezarri zen garaian, hasi zirela benetako jakintza aurreratuak, landaren ingurukoak eta baita sendabelarren ingurukoak ere, ez? Eta horren aurreko guztia, gizakia iztari zenekoa, kobazuletan bizi zuenekoa, horrez dagoela sendabelarren erabilera esanguratsurik, edo behintzat ez dagoela ikerketarik, eta ezin dugula ia ezer esan. Orduan, bazegonan ezarri alako uste bat, nekazaritzarekin edo neolitikoak karri zuela, ez? Sendabelarren erabilera. Honek hori apurtzen din, aurkitu duten landarea efedria sinika, gaur egun ere erabiltzen den landarea delako. Eta aurkitu dinate landarearekin batera erabilera konkretu bat ere, eta erabilera konkretu honek neko garbi uzten din ondo erabiltzen zutela. Eta gaur egun erabiltzen dugunaren oso antzera gainera. Orduan niri hau olioipurdia ipintzeko moduko zerbait iruditzen zaidan. Niri, ez natxion oso seguru, baina sonatzen zaidan kirolean erabiltzen den... Bai, efedra entzun da, botika, efedrina izeneko hori duen. Gaur egun bi erabilera kirolean erabila izan du, baina gaur egun erabila du medikuntzan. Eta injustu duen, tensioa igoarazteko eta anestesietatik esnarazteko, hori duen erabilera nagusiena gaur egun. Baina egia duen, landare hau duen oxigenatzaile handi bat, eta arnasbideak itxita daudenean, horiek ireki arazi egiten dizkin. Orduan, asma kasuetan erabili izan duen, eta esan beharrik ez kirol errendimendua hobetzeko. Albiste hau eman, gure artean landu aurretik aitun begira, eta hain justu komite olimpiko, nazioarteko komite olimpikoak oik debekatu adin. Gaur egon kirolean debekatu azagon. Positibo, dopina dun, hori dun. Ikefedrin erabiltzen badun kirolerako dopina dun. Ez dinat izenik esango, baino Espainiar txirrendulari oso ezagun bat, Frantziako hainbat turrira bat zizituena. Ulertuko diten. Asma izugarria omen zuena gizonark, baitunan errezeloak efedrina erabiltzen ote zuen, ez? Orduan gaur egun ospitaletarako mugatua zeagon honen erabilera, baino landare hau bera duen aurkitu dutena. Eta landare honekin batera aurkitu dinate erabilera bat, ez? Eta mediku interbentzio komplexu bat, hau da, aurkitu dutena duen trepanazio bat, buruezur baten trepanazioa buruezurra zulatzea duen. Gaur egun egiten diren buruezur zulatzeak ditun, barruan azkundean omalon bat badago, ebakuntza horiek ditun burmuineko ebakuntzak. Ebakuntza komplikatuak. Bai, gaur egun ere arrisku maila altukoak gehienak, ez? Eta ikusten duen aurkikuntza hontan, efedra landare aurkitzeaz gain, aurkitu dutela trepanazioaren gaur egun ikertua dagoen antzinako arrastorik zaharrena, ez? Beraz ez gaitun sendabelarrak erabiltze gutxazari, ez? Interbentzio kirurgiko edo sendabelarra eta bere kontestua. Gaur egun ere sendabelarra honetaz hitz egiten badinagu, bere kontestua hitz egin behar dinagu, erabilera nagusia, anestesia ondorengo edo kirurgia batetik berpiztu arazteko duen. Orduan, kontua duen, ebakuntza bat arrastoak aurkitu dituztela buruezur batean,
baina egoki zikatrizatutako buruhezur bat dun. Eta, bastante argi gelditzen dun bizirik atera zela pertsona hau ebakuntza horretatik. Bizirik atera zela eta hau mediku interbentzio aurreratu bat dela. 15.000 urte ari gaitun esaten. Eta hor efedra erabiliko zela, mina ere tratatzen duelako eta ebakuntza ondorenetarako erabilia izan delako. Orduan, hemen ikusten duen, erabilera egituratua dagoela, egituratua esaten jote, ez duen erabilera ludiko bat, ez duen kirol errendimendu bat, garaiontan etzagon kirolik, baina baziagon, akaso distantzia oso luzeak ibili beharra, neke fisiko garrantzitsu bat, pixuzko bat, hor erabiliz ezaketela, ez guari gaitun esaten hemen ebakuntza bat dagoela, nekazaritza egon aurreko zerbait dela hau, eta ebakuntza horretatik bizirik atera dela. Orduan, hemen ezagutzan mediku bat zeagon, landarearen erabilera bat ere bai, gaur egun arte iraunduena gure artean, hain justu horretarako xe, hau da, ebakuntza ondorenean suspertu arazteko pertsona, ez? Niri hau izugarria eruditzen zaidan, eta, oraindik ez duen bukatu ikerketa hau, eta bazirudin, hor zerbait gehiago ere aterako dela. Orduan, bani albistea, gain gainean egongo nau, iruditzen zaidan, gure aurrezko usteak puskatzea beti dela osasuntsua, eta kasu honetan, erronka bat dela hau, ez? Landare honek pentsarazten digulako, gizakiak bazituela hainbat jakintza, eta ez garela garai haietan, kobazuloetan guk gutxiesten dugunean, ez? Bizimodu tribala eta gutxiesten dugunean, eta gaur egungo kirofano bateko sofistikazio maila hori dena iruditzen zaigunean aurreratuena, ez gaitezela arrotu mesedez. Gustatzen zaigun bezala guk atea zabalik utziko dinagu. Bai. Pentsatu dezala jendeak zer iruditzen zaion albistea, eta denak zalantzan jartzeko gauzak direla. Bai. Horrela direla uste dugunak, eta ez gutxiesteko. Gure podcastak badin hortatik, eta bazekinat hori estimatzen duela hainbat entzulek, eta gero baita ere landare ez ezagun baten itortza bat egitea. Ez ezaguna esaten dinat, guk entzuna hiri ezaguna egiten zain, entzuna dinagu, baina pentsatzen hori botika bat dela, ez? Nik ere ala usten nian, efedrina sintetikoa izango da, sintetikoa esan nina laborategian egindakoa, noski, alako komplexua den botika bat, ez, baina sendabelar badun, eta efedra sinika izena din, eta hain justu paraje hauetan berez etortzen duen landare bat duen. Polita, ipiniko dinagu podcast honen testuan, azpian referentzia, ikusi nahi duenarentzat. Oso ondo, onarte lehenengo albistea. Hori dun. Menda bikoitza, 2 astelenean behin argia.eusen. Eta gaurko sendabelarra oso ezaguna. Ez dinagu gaur ezer berririk ekarriko. Bereziki espezia moduan esango ninak ez, dela ezagunena, sukaldean, erabiltzen dela. Eta gainera oroitzen naun, hemen duda zaukanat, ea podcastean hitz egin geninan hau, edo aurreko elkarrizketa horietako batean, baina nik aipatu ninala niri asko gustatzen zaidala, eta ik esan unan, zintzela oso zalea. Baterez. Pentsatzen dina zaporearena. Gero ja onurak eta orain hitz egingo dinagun propietateetan igual iritzia aldatu zain? Bai, aldatuko zaidan. Aldatuko zaidan. Oraindik ez duen aldatu guztiz. Ez naun zalea. Eta, hemen filiak eta fobiak zeuzkenago, da hau librea dun, ez? Bai. Ez daukan zertan denak berdin maite ere, sendabelarra, eta beste gorrotoa ere. Baita ere, bai ba. Orduan, zergatik ez. Landare hau dun albaka, eta, karo, albaka txukaldean erabiltzen denez, eta pizzari ipintzen zaionez, edo etzekinak gaztarekin egiten dian hain gauzetan, presente dagoenez, bazirudin erabilera kulinarioa duela, eta horretara mugatzen dela. Eta guk ez dinago ikusten, adibidez, marranta daukagunean, edo ez da rekomenda daukagunean, albaka infusio bat hartu behar dugunik, ez? Ez zionago erabilera hori ematen. Eta gero, bazirudin, hain arruntak direnak, edo egunerokotasunean, hortxe ditugunak, ez? Sukaldeko palen batean, edo armairuren batean, horrez dagoela gauza berririk. Eta hori ez dela ikertzen, ez? Eta, pixka bat, hau gustatzen zaidan,
Ba hori ere zabaltzea, ez? Jakintzaren mua zabaltzen ari delako sendabelarren inguruan, da guk albakaren inguruan, dakigun hori, zabaltzen ari delako, eta orain gehiago delako, ez? Orduan, hemen, ikerketa bat aurkitu dinat, eta, ikerketa oso interesgarria dun. Eta luzea. Eta ez gaitortu behar dinat, bidali diran, eta gaineti begiratu dinat, baina horra agertzen diren albaka mota guztiak. Bai. Eske lan, sakona dun, erreferentziak bakarrik, erreferentzia bibliografikoak, aipamenak 220 bat ditun. Zenbat orrialdetaz eri gaitun, 5 orrialde. Orduan, gero egia duen hemen eraketa kimikoaz, hainbat gauzetaz, nik oso gainetik segizkinat izenak, formakuntza falta zeukanagu, ikerketa zientifiko bat osorik ulertzeko, ez? Baina egia duen, bere laburpena, bere ondorioak, bere ikerketa eremuak hori ikusteko gai gaitun. Orduan, niri gustatzen zaidan ekarpen bat egitea hemen, eta ekarpen bat garrantzitsua egiten din. Horregatik, niretzat ekartzen dinat gaurkoan albiste hau, ez? Ipini egingo dugu, azpian, orduan ez goaz esatera, eta hemen aitortzain beharra dago egileena, baina, egileak ditun dozena bat edo hemen, ipiniko dugu azpian lotura, eta ikerketa bera horre dukiko din interesa duenak, Guk hemen laburpen moduko bat egingo dinagu, eta batez ere, ze landaretaz ari garen, eta zein den albistea. Zergatik den guretzat hau albiste. Kontua duen, izenburutik hasita, eragin potentzial neurobabesle aurkitu dinate albakaren kasuan. Eta egin dinate albaka espezia ezberdinen arteko ikerketa. Orduan, ikerketa sendoa dun, trinkoa dun, eta ez hola modu oso azalekoan egina edo epe motzean ere. Orduan horregatik leku egiten zionat. Ikusten duen hainbat albaka ezberdinen arteko konparazioa eginda, biren arteko esango dinagu ikertu dituztela konposatuak, funtzioak, baina azkenerako hemen finalera 2 pasa direla, ez? Esango dinagu. Bai. Lehiaketan. Eta final hortan, guk bat oso arrunta dugu, gure artean pestoa egiteko erabiltzen den osto borobil zabal haundiko hori. Bai, edo pitzetan, ez ohituta gauden zapore hori. Bai. Eta hau askotan erosi ere bai, udaberri partean erosi eta etxean landatu ere bai, tomate eta mozzarelarekin ensaladan ere bai. Genobakoa, baritate horretaz ari gaitun, hori ikertu dinate alde batetik, beraiek albaka gozoa odeitzen diotena ikerketan, eta bestetik gure artean ez ezaguna den albaka bat, eta den albaka santua. Oximun, den familia botanikoa, Oximun santum. Eta ez dugun gure artean ezaguna, baina albaka usain nabarmena den. Nik adaxka bat ekarri dinat, usaitzeko. Hori Instagramera eta sare sozialetara igotzen ditugun bideoetan ikusi nahi duenak, nolakoa den, guk saiatuko gara deskribatzen edo aldena azaltzen, baina... Honek laguntzen din, ez? Podcast honi irudia ere ipintzen diogunez, nik naita ekarri egin dinat, urtengo urtean, nik martxo aldera edo etxean landatu egin nuena, interesa duenak non erosi edo, esango zionat, gure artean ez duen erresa aurkitzen, nik landarea ekarri ninan. Orduan, landare hau egin duen majoazi, berde edukinat, gero lorea eman din, hemen lore moreska bat ikusten zaion, eta gero gainerantzekoa ematen din azitara doala, ez? Naizta oraindik osto hauek erabilgarri dauden, usai oso handikoak, Bai, probatu dinagu. Probatu dinagu, gola berdetan. Baudun albaka santua, eta albaka santuaren izen komertziala duen tulsi. Eta tulsi hau ez du nain ezaguna gure artean. Zergatik, hau berez Indian erabiltzen duen albaka mota bat duen, eta, beraientzan sanktum hau, santua izate hau, albaka santua, zergatik santua, ez? Hau, etxe bakoitzak din bere landare, askotan etxe sarreran edukitzen dinate, esaten dunan, ia ikuspegi panteista bat hartzen dela landare hau, da, religio politeistak dauden lekuetan, landareek hartza dituztela jainko izaerak. Eta honek, jainko izaera din. Eta den... jainko bat dunan... santua. Santu bat. Bai. Orduan, egia duen bere propioa duen jainko edo jakintzan guk akaso hemen gure garai paganoetan intxisua esango geninan, duela, bere intxisua landare honek, ez dela edozein eratan moztu behar, ez dela edozein eratan erabili behar, eta, hemen topo egiten dinagu
mendebaldeko gizarte komatxo artean, aurreratuen aurreritziekin, ez? Eta batez ere jakintza unibertsitarioko aurreritziak esango niñake, zehatzago esan da. Hau da, landare batek santutasuna duela, jainkoa duela berarekin, gauza horiek hartzen ditun, atzeratutako gizarteen, edo, gizarte ez jakinen zerbait gisa, ez du inola ere aintzat hartzen landare hori, ez? Edo aintzat hartzen ezaugarri horiek hainbesterako direnik. Eta ikusten duen han beste albaka batzuk ere badirela. Eta zergatik hau, ez? Osa, galdera egin ordez, zergatik zue jotzen duzue hau santutzat beste askoren artean, zer erabilera eman diozue, zer ikusi duzu honekin, etxeago nolako jarrerarik, eta jarrera duen kontrakoa, begira jende honek santutzat jotzen du landare bat, ez? Gutxi espena, duen. Hor bat zeudene beste eztabaida batzuk erlijio monoteistak ditugun gizarteetakoak, nolako jokabidea dugun erlijio politeistak dituzten gizarteen aurrean, ez? Eta hau duen egoera. Gai adun, ikerkelariek kontestu hori ere kontuan hartu dutela, baino batez ere ikertu dutela burmuina. Ikertu dutela burmuina eta burmuinaren endekapenezko gaitzak, degeneraziozko gaitzak, neuro galera ikertu dutela. Batez ere lotura duenean estresarekin, oksidazio mailekin, burmuinaren elementu ezberdinetako oksidazioak, eta ikerketa duen oso zehatza burmuinaren oksidazio oso ezberdinak, ez? Bai. Ze guk uste ez dugunean ere, ez? Lehen aritu gaitu hitz egiten, guk uste dugunean estresa litzakela soilik pentsamentua sortzen diguna, edo estresatuta, kezkatuta gauden, ez? Aldietan sortzen dena, pentsatzeak, estresatzen garela bestelako elementuekin ere, etengabe ari dela garuna oksidatzen, eta gero gaitzak hortik etor litezkela, edo... Horien, badela zaindu behar den gaitzen iturburu dela, horien, zaindu beharrekoa. Eta gauza duen, zaintzea zari garenean, jendea pentsatzen den lo egitea, meditazioa, txaun gaizki, ondo, beharrezkoak. Baina burmuinan inpaktua duen landareren bat hori zaila egiten zaigun, ez? Eta gero ikusten denagu, baita ere bestelako sustantzia behar ditugula, baina nerviosistema kitzikatzen duten ez ari gaitu. Kafeaz, teaz, kitzikagarria ditu. Da kitzikagarriek ere bere nekea ekartzen dinate burmuinan. Orduan, burmuinaren oksidazioaz eta oksidazioaren kontra egiteko, ze balia ditugun oso gauza gutxi zekinagu. Landare honek, eta esan berdinat albaka mota ezberdinek, dituztela hainbat funtzio hor. Orduan, ikerketa honetan, begiratu dituztenak nik batzuk zerrendatu egin nahi dizkinat. Esteko esan, ez dinate ingo laburpena ze osagai dituen, adez flavonoideetan begiratu ginat, eta igual 20 flavonoide ditun. Esaten denean, kafeak flavonoide asko ditu, ja. Eta honen flavonoideak zerrendeztun amaitzen, ez? Eta ikerketan, barietate bakoitzarek daukan antioxidatzaile maila ikertu ginate. Gero adibidez, azido klorogenikoa begiratzen dinate, eta azido klorogenikoa gaur egun oso osagai interesgarria duen, zirudin hemendik botika asko etorriko direla burmuinarentzat, hemen 6 albaka barietate, eta hoien artean hau, Oximun Santum edo Tulsi izeneko hau, ikertu aziagon denetan gehien duena azido klorogenikoa, azido klorogenikoa azala gaztetzeko erabiltzen duen. Baina burmuinerako ere propiedade izugarriak dizkin. Orduan, kontua zer dun, begira, merezi duelako aipatzea, Tulsi edo Oximun Santum hau neurodegenerazioan zertarako gaiden, ez? Eta egingo dinat, aipamena ni honen propagandista bihurtu gabe, Barke batek pentsatuko din, nik interes bereziren badaukadala. Komisioa, ez? Ordaintzen din norbaitek. Interesezko gatazkaren bat, eta ez da horrela. Hau nik uste dinat 2 euro terdi ordaindu nuela, eta balkoian ugaritu zaidan majo. Argiak ez din horregatik komisiorik ordaintzen. Argiak ez zaidan komisiorik ematen, eta gure artean... Albakaren propaganda egiteagatik. Negozio zikinik azpian ez zeukanago hemen. Albaka plantazioak eta... Ez, baina, igual, hau jakindakoan, pentsatuko dinagu egitea. Azitik ugaltzea lortzen baldin badugu, ea. Kontua dun. Funtzio neurobabesleaz ari garenean, neurona horiek burmuinekoak direla, burmuinaz bakarrik ari garela oraingoan. Orduan,
Begira, zaratak, ingurune zaratatsuek sortutako burmuin oxidazioa, horren estres mota hori oso espezifikoa dena, horren aurrean eragin oso interesgarria zeukan. Orduan hau, begira, soinu teknikarientzat, zaratatsuak diren guneetan lan egin behar duen jendearentzat, edo hiperakusia duen jendearentzat. Naizta zarata akaso urrutikoa izan edo ziruditu orokorrean hainbestekoa norbaitek sentiberatasun berezia badu eta horrek estresa sortzen badio. Gero, gaitasun kognitiboa hobetzen din. Gaitasun kognitiboa guk behar dinago badiez podcast hau egiteko. Etorria, itzjarioa, gaitasun kognitiboen barruan ziagon. Kadmioak induzitutako edo ekarretako toksizidadeari aurre egiten zion. Eta, kadmioa badu metal astun bat burmuinean pilatzen dena, koipea maite duelako, koipea behar din pilatzeko, hori kentzeko gai duen, ez? Eta gaur ikusten ari gaitu, metal astunen kutsadura honek burmuinari ze kalte egin aldion. Hau ez duen brometako kontua, Gero, burmuina koipetsua duen muinak, ez? Badin koipe maila altua, orduan hor baziagon lipidoen edo koipen peroksidazioa aipatzen duen. Horren aurrean gaitasun antioksidatzailea handia dien. Orduan gu bazekinagu kremak, xaboiak, ukenduak egiten ditugunean, da gantzak dituztenean hori ziatu egiten dela, usaintxarra hartzen duela, zahartu egiten dela, gure burmuinari berdin gertatzen zaion. Orduan, hau horri aurre egiteko gai dun. Gero, gaitasun, neuronek duten gaitasuna hobetzen din, neuronen ugaltzea hobetzen din, eta baita ere neuronen artean dagoen disfuntzio mitokondrial, hau da, neuronak egon bai, baino akasdunak, mitokondriaren ikuspegitik, hori hobetzea dun. Mitokondria hobetzea, hori oso operazio komplexua dun, eta benetan zaila. Behin da berriro gaitasun kognitibo hobetzea, kognizio elementu ezberdinak ari ditun begiratzen hemen, ez? Ikusten dinen, infartazio zerebralak, hau da burmuineko infarto txikiak daudenean, iktus eta zari ditun, hoien tamaina gutxiarazteko gai dela ere. Gero, hainbat neurotransmisore kolinergikoak, eta, hemen kolinergikoak diren neurotransmisoren akatsek ekartzen dizkinate endekapenezko edo neurodegeneraziozko gaixotasun bultzo zabala, hori hobetzeko gai duen, ez? Behin da berriz ikusten dinat cognitive performance, ari duen hobetzen, gaitasun kognitiboa. Memoria, aipatzen din, oreka, eta gero, neurona, lehen aipatu dinagu mitokondria neurona diversitate hori, egoera eta densidadea. Orduan, beti esan izan dinagu mozkortzeak neuronak erratzen dituela, zahartzeak neurona berriak ez direla sortzen, neuronen inguruan beti ziagon olako eztabaida, ez? Bereziki hemen neuronen inguruan nahiko neurgarria dun hobekuntza, ez? Eta gero neurotoxikoak diren faktoreak, hoien egoera hoietan dauden burmuinetan, zertarainoko hobekuntza egin duen. Hau da, kutsadura neurotoxikoa dagoen aurrean, burmuinaren resistentzia hobetu din. Eta gero, zelulek duten funtzioa apoptotiko bat, hau da, zelulak hiltzeko burmuineko zelulak, hartu dezaketen joera hori, horren horren kontrako joera bat hartzen din. Orduan, ni honek uzten natxin harri eta zur, ari delako landare bakarraz. Bai, gauza asko aipatu ditun. Zerrenda izugarria duen. Eta bazekinat, akaso askorentzat oso teknikoak direla, baina jakin behar dinago hau dena, gure burmuinan gertatzen dela. Edo gertaliteken egoera bat dela, hau da bizitzeak eta gure gizartean bizitzeak eta askotan, oarkabean daramagun bizi moduak, eragiten diola hau gure burmuinari. Eta, ez jakinean ari garela, gaixotzen garen noizbait, gaixotu gaitezken, egoera bat iristen denean hartzen dugula kontzientzia eta ezagutza honen inguruan. Baina prebentzioaz ari garela, ez? Neurri batean, prebentzioaz edo aurre hartzeko baliabide bat dun. Eta, zuetako asko, entzule asko, ari zarete egiten, albaka jaten duzuen aldiero, albaka guztietan aurkitu dizkinat elementuak. Hemen nik ekarri dinat, ikerketa honetan, esango dinago final pasaden albaka mota, bakoitzaren neurketa indelako elementu hauetan, esparro hauetan denetan, eta denetan eremu horietan altuena eta beratzena barietate hau izan delako. Baina horrek ezin esan nahi, besteek ere ez dutenik eta ez direnik. Bai. Orduan, ongi etorria, eta, baita ere, uste dinat, ni ez nahu nola, etzakina barkamen publikoa, baina errekonozimendu bat behar din,
Indiako bezalako gizarte bati esateko aizue arrazoi zenuten. Oda, zuentzat santua zen hori, zerbaitegatik zen santu, ari zineten erabiltzen, eta orain ikertzeko moduko adun, gizarte horietan gaixotasun hauek ze mailatan dauden. Gu garelako mendebaldeko gizarteak asko zere gehiago dituguna gaixotasun horiek. Eta beti pentsatu izan dinagu noski gure bizimoduagatik dela, baina gurearen tankerako bizimodua baziagon hiri horietan ere, ekialdeko Asiako hainbat hiritan. Baina han baziagon honen konsumo maila altu bat. Orduan, niretzat badun orain poblazio taldeak ikertzeko momentua. Eta aste hontako gomendioa, azkenaldian egiten dugun bezala, aurretik aipatu dugun sendabelarrari lotuta, kasu hontan albakari lotuta, eta pixkat aurreratu dinagu, ez? Janaritan, pestoan, pizzan jaten dugula, baina bazauden beste modu batzuk ere albaka hartzeko. Hori dun. Niretzat dun segi erabiltzen, eta tulsi eskura baldin baduzue, bildu, moztu, lehortu, eta osto horiek txikitu, eta horiekin infusio egin. 250 mililitro ur irakin, sua itzali, eta ipini postreko 2 koilaraka da, platertxo bat ipini gainean, lurruna galdu ez dezan, iragazi, 5 minutu pasatakoan, eta hori eradan goizen, baraurik. Oerakoan edatea ere bai, arnasbietako arazoak daudenean edatea bai, baina nire ustez, gaitasun kognitiboak galtzeko arriskua noiz daukagu, edo erasotzekoa estresa handiko garaietan. Orduan, estres bolada noiz den, norberak daki bere lanpostuan, akaso urte osoan, orduan, epeluzeko erabilerak ez din kalterik, eta ikusiatziagon, eguneroko sendabelar bihurtu litekela ere. Tartekan ingo nizkiken, etenaldi batzuk, astebete edo 10 egunekoak ingo nizkiken, akaso 2 hilabetetik behin, adaptaziorik ez izateko. Burmuinak gerotak gehiago beharrez izateko. Baina, epeluzeko erabilera bat egitea posible dun. Merkatuan salgai ere baziagon sendabelar gisa. Vale, eta egunean zenbat, esan dut dugunan egunean goizean bat? Bai, goizean bakarra hartuta badun, hemen esaten duen printzipio aktiboen ekarpen eraginkorra behar dela. Eguneroko ekarpen eraginkorra. Gu biok adibidez parte hartuko bageninak orain ikerketa talde batean, ikerketan edanaraziko zigutenan egunean dosi jakin bat. Eraginkorra dela ziurtatzeko. Eraginkorra dela ziurtatzeko kopuru hori 2 postreko koileraka da landare zarinau, landare lehortua eta txikitua. Hori 3 gramo ditu, 4 gramo, eta hori egunean askidun. Gaitzak daudenean, egunean 2 aldiz hartzea hori txarra ez, baina horrela kasoia gaitzaren inguruko botikak ere bazeuden, beaketa zehatzagoa egin behar du. Nik poblazio orokorrarentzat egunean infusio bakarra, eta oso epe luzean ere bai, oso epe luzean duen, urte bat, 2 urte, baina hemen adaptazioa eteteko, gero eta dosi handiagoa ez behar izateko, nik ingo niken 2 hilabete pasatakoan, astebete edo 10 egunean ez edan, eta gero jarraitu edaten. Eta galdera, hotzakin inoiz egin dinaten, edo agian konplexua duen, baina sendabelarren artean bazauden inkompatibilitateak, inatik urte oso bat, edo 3 hilabete albak hartzen ari baldin baiz, agian bolara horretan ez duen komeni pasmo belar hartzea, edo kamamila, edo bazauden horrelakoak. Antagonikoak, honen aurkako funtzio egin dezakena. Orduan, burmuina itzalarazteko edo lo egin arazteko landare bat honekin berarekin aldi berean ezin duen hartu. Vale. Baina, nik hau goizean hartzen badinat, 7:00 gauean hartzea zeukenat lotarako beste bat. Vale. Adibidez, hau ez duen kitzikagarria, baina burmuinaren erabilera, adibidez marihuana hartzen duen norbaitek, hau edan berehala ezin din marihuanarik, Vale. Kontrakoak edo antagonikoak direlako. Orduan, horregatik niretzat hau goizean baraurik hartuko niken, eta gero, oiko kafea, tea, tokatzen dena hartzea. Gero erre. Berdin, ziagon. Bai, hori ez duen batere galdera txarra, baina erantzuna oso luzea di. Bai, horregatik esan dinata ari garen sartzen hemen urra hunditan saioaren bukaera, baina utziko dinagu urrengo baterako kai bezala apuntatuta. Eta baina hau esan da, lehen esan duguna, zuek ere horrelako dudak, zalantzak, gai proposamenak, galdera konkretuak balin baitu zue, bidali.
lehen esandako helbidera. Eta gu gaurko hemen utziko dugu, hemen bi astera itzuliko gara, astelenetan, argia.eus eta bizibaratzea.eus atarietan, eta gure audio plataforma, ditugun sare sozialak, aurkituko gaituzue, eta hoxe, ondo Horren arte. Argiaren podcastak. Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu Argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea babestu nahi baduzu, egin Argiako kide.